Nafarroa luze zabalean, badira jende susten ari diren herri eta haranak, baina badira baita ere, leku horietan bizitza sustatzen eta sostengatzen ari diren pertsona eta proiektu berritzaileak eta eraldatzaileak. Gaurkoan, Zangotzako eskualdera etorri gara, Oibarreko herrira zehazki, eta hemen Imanolekin egon gara eta bere mendiko upategia ezagutu dugu eta bere filosofia kontatu digu. Apa, kaixo. Kaixo, Maia. Ikusten zaizu, mendiko upategia. Deigarria jarri dugu fatxada topatu gaitzaten. Bai. Pasa, noski. Egingo jazu lekutxo bat hemen. Noski baiet. Bueno, Imanol, egunon, esaigu zubixka bat non gauden, zer egiten dugu leku honetan? Oibarren kokatua dagoen mendiko upategiaren kupelen gelan gaude, momentu honetan. Mendian gaudelako edo izena da, ezta? Bai, pixkat herrian mendira doan bidean kokatua dago upategia, eta baita ere, klimatologikoki ere, laborantza mediterraneoa dagoen azken aurreko tokia, ja mendirantz hurbiltzen ari gara, eta ja hemendik aurrera maastiak bai Irunberrin badaude, baina azken aurreko baiara ere bada, pixkat horregatik hau izan da Nafarroan mendibera inguru bat, baja montaña ez, eta horregatik hiru argudio horiekin nire aitak mendiko jarri zion upategiari. Aita noiztik hasi da hemen, hasi zen? Aita txikitatik ibili izan da maastietan lanean, momenturen batean hirira hurbildu zen ere bizitzera, baina gero buelta egin zuen. Herriko kooperatiban ibili zen bere maastiekin, eta rentan zeramatzan beste maasti batzukin, baina 86aren bueltan bere maasti propioa jarri zituen, eta 2000 urtean eraiki zuen upategia. Hemen lehen zeukan almazen agrikola bat, traktorea eta gordetzeko, eta bere laniz eta berak egin zuen almazen hau pixkatu upategian transformatu, eta nigo gogoan dut hemengo pareta hauetan enkofratzen ibiltzea, unbe txiki bat nintzela. Eta zu jarraitu zenion edo noiz hasi zinen berarekin? Ikasketak amaitu Iruñan, eta argi nuen Iruña etzela niretzako ekosistema apropos bat, eta herrira egin nuen buelta, eta hor, goi mailako gradua amaitu eta gero, hasi nintzen hemen tarteka etortzen, eta duela 10 urte edo ja serioago, eta hemen eskuz esku baitarekin gozatzen eta serretzen tarteka ere. Eta, imaginatzen dut, zuek hemengoa zarete, Oibarkoak, kontatu pixka bat non gauden, zer den Oibar, ze ingurumena dagoen hemen, eta zergatik maastiak direlakoak bezala. Ja, historia luzea izan ziteke aldera hori, baina guraso biak hemengoak ditut, hemen jaio nintzen, eta hemen ikasi, Zangotako ikastolan DBH arte, gero Iruñera alde genuen ikastera, batxillergoa. Eta, Oibar momentu enten 800 biztanleren bueltan daukan herri bada. Iruñetik ordu erdiko denborako distantzian dago. Eta nahiz eta konexio eta lan desente euki hemen apenas langabezi tasa oso txikia da, industria potentea dagoelako Zangotza eta Kasa inguruan.
Naiz eta hori ala izan, despopulazio arazoak izan dituen eskualde bat da gurea. Eta hori duela 20 urte, 960 lagun ginen, eta jaitsi gara 150 pertsonatan baino gehiago ez. Eta, nonbait horrek erakusten du, txikimendu falta bat egon dela gure herriarekiko, eta nik nonbait lotzen dut hori ere, ez diogulako erreparatu gure benetako ezaugarriei, eta niretzako herriak definitzen dituen ezaugarria da inguratzen dien lurrak, ez? Eta, historikoki Oibarren lurroiek mahastiekin zipristinduta zeuden, baino, merkatuaren gorabeherak eta administrazioaren politikei esker, 2000 urtean Oibarrek 7 milioi mahatskilo sortzen bazituen, gaur ez gara milioira iristen, baino, ez dakit gaude, milioi erditik gertu. Eta hori da paisaian kriston aldaketa suposatu du, baina baita ere, Oibarko etxek eta Oibarko bizilagune gure lurrarekiko neukan harremanean, ez? Duela 20 urte etxe denetan zegoen mahastiren bat, mundu guztia joaten zen zeukan garai bat mahatsabiltzeko, inausteko, eta hor zegoen kultura bat eta komunitate bat errotzen zela upategi kooperatibaren inguruan, ez? Eta kriston festa zenen, festa acontecimiento, zen zerbait oso berezia, urrialdean sortzen zen giroa herrian, ez. Hori galdu egin zen mahasti hori guztia, esan bezala, politika publiko eta kapitalismoaren gorabeheren gatik. Eta gaur, eremu guzti hori hartu du zekaletan garagarra eta garia ustiatze dituzten nekazari gutxi batzuek daramate Oibarko lurraren eremu gehiena. Eta nekazari horiek eta eredu horrek ez du komunitatea sortzen euren inguruan, ze volumen pila damate, kooperatiba handi batera denamaten dute aldea, ez dute elikagairik sortzen bere komunitatearentzako, eta jarrera askoz individualistak batean dagoen nekazari horiek dira, ez. Eta hori, nekazaritzari erreparatuko bagenio hori esan nizaken. Guzti hori kontuan hartuta, zuek erabaki duzue tradizioa aurrera eramatea edo horrekin jarraitzea, ez? Bai, eta ez tradizioaren atxikimendu itxu bategatik, baizik eta ni oso kezkatuta nago daramagun bizi moldearekin, konsumoa, urbanismo desbokatua, lurrari inongo ardurari gabe lurrarekin harremantze hontan, naiz eta mendira joan asteburura, horrek ez du esan nahi ingurunearekin nongi harremantzen garenik. Uste dut gizaki bezala ardura daukagu gure inguruak zaintzeko, eta zentzu hortan nire herrian zaintzen genuena eta aberastasun bat historiko ekarri duena mahastia izan da, ez. Eta orduan, aitak jada lan pila bat egina zuen eta upategia sortu, mahastia jarri eta makinearia eta jakintza hori ere bazuen, eta bere bidea jarraitu nuen modu naturalean, ez. Piskat baita ere, uste dudalako, saiatu behar garela gure bizitzan, sinisten dugun horretan lan egiten eta denbora eskintzen sinisten dugun horri, ez, eta ez mundua txikitzeari ondoko fabrikan egiten duten bezala. Ematen du, kontatu duzun guztiarekin, ematen du azkenean ardoa dela azkenengo kontua, ez, edo edo dela igual eskusa bat. Pues mas pillau, bai, hala da. Bai, nik maite dut mahastia eta egiten dugun ardoa, oso arronago egiten dugunarekin, baina netzako, arduratik igual hartu nuen erabaki hau, eta nire aita ibiliko bazen baratze batean jarraituko nuen, edo mendiko lanetan, edo halako gauzen batean, igual jarraituko nuen bere jardunaren atzetik, baino ardoan zegoen eta ardoan ikasi dugu. Eta zer ikasi duzu, edo ze esperientzia hartu duzu ardoarekin? Hortxe gabiltza. Ikta ikasteko ez da bakarrik ardoa, baizik eta igual lehenengo gauza lurra, ez? Nola zaindu eta zergatik egiten dugun ekologikoa, eta hor izan du lehenengo erronka, ez? Formatzeko.
Eta hor igual, azkenean abisua jasotzen ari ditugu, nola gure ustiatzen ditugun lurra, gero eta berastasun eskasagoa daukaten, gero eta nitrato eta ongarri kimiko gehiago eta berdizkiogun ematen dutena bermatzeko eta holan. Eta pixkat nekazaritza ekologikoaren proposamena izan da, nonbait lur hori ongarritu eta zeharka bertan dagoen landarea ongarrituko du, ez, lur aberats batek. Eta hori da lehenengo lekzioa, ez, nahi dugu ekosistema osasuntxo bat, gero gure elikagaiak osasuntxoak izan daitezen ere. Eta pixkat lehenengo ikaspena hori da. Eta gero bestetik upategira eta elaborazio edo dagokionez, baita ere ikasi dugu agian gentozen nahiko eredu konbentzionaletik, nahiz eta ekologikoan egin ardogintza nahiko konbentzionaletik, eta orain azken urtetan bari gara ardo naturalen inguruan pixkat ikasten surkitori gabeko ardoak egiten, bestelako hartzidurak eta gauza desberdin. Mahastia lantzean zer dakar ekologikoa izatea edo, zer uste duzu zuek egin behar dela, esan duzu pixka bat, lurra mantendu eta lurrari errespetua eman, baino irakurri dut ere bai eskuz hartzen dela mahastia eta gauza horiek zer sartzen da zuen ekologikoaren ideologia horretan. Bai, eskuz hartzearena ez da zertan ekologikoa izanagatik eskuz hartu behar, baino bai da alde batetik kalidade aldetik hautatzen duzuna mahastian zer hartu eta zer ez, ze bestela makina badoa eta hartzen du bertan dagoen guztia. Baino baita ere bada lan erritmoen kontuko zerbait eta kultura hasieran aipatutako gozamen horretik, ez dakit ni gustora noa, aurten estres esenterekin ibili naiz match bilketan ez da dut gehiagi gozatu, baino urtero gustora noa 6-8 egun tokatzen zaiguna match biltzera, familiko batzuekin, langileekin, eta nahiz eta lanek ez izan, giro horrek, gozatzen du giro horrekin, eta gainera sentitzen duzu gaitasun bat, eskuz, egin daitezkela gauzak, eta gainera hobe, zen match asko hobe etortzen da, osorik etortzen da upategira, eta dena dijo hobe, gero jartzen ditu hor kanpoan sartzen ditugun matxak sartuko dituen bomba bat, eta makinarekin datorrenean, bomba horrek, arazo ezberdinak egoten dira, baino eskuz bilduta dena doa motelago, eta da beste gozotasun bat lan egiteko. Eta ni hori asko estimatzen dut. Eta gero ere da, makina bat etortzen bada, makina baten menpe zaude, guz daukagu makina horietakorik, eta makina horrek gasoiarekin behin hitzaldi batean egin nuen txorakeri bat, zergatik makina edo eskuarekin bildu eta egiten zen aldaketa klimatikoaren inguruan, eta jartzen nuen makinaren ondoan zentral petrolifera bat hor itxasoan, eta eskulanaren ondoan barrun plater bat. Azkenean baten erregaia hori da eta bestearena bestean, eta pixkat broma edo. Eta, sartuko naiz, pixka bat matxaren inguruan hitz egitera, irakurri dituzuela 4 edo 5 matx desberdin, zeintzu dira eta pixka bat desberdintasunak haien artean. Bai, gehien bat garnatxa matxa daukagu, hemen historikoki onden matx mota da, berez klimatologikoki eta hemen dauden zoruendako variedade oberena izan delako historikoki, ekoizpen aldetik ere oroar nahiko izaten delako, eta gero badugu ere Tempranillo, Cabernet eta Shiraz. Eta hauek izan ziren 2000 urte horren bueltan matxak gora egin zuen, eta Nafarroako izendapenetik eta ez zegoen sobera baloratua bertan genituen matxak, eta hasi ginen kanpotik zetozen matx desberdinei toki egiten, jakin gabe hemen ere zer genuen. Eta logika hortan proposatu zizkiguten Cabernet Sauvignon bezalako baridadea. Pozik gaude, ematen duenarekin, baina bai izan zen frantziarrak egiten zutena kopiatze aldera, guazen Caberneta ekartzera. Aldi berean ari ginen gure hemen genituen matx zahar pila bat, mahasti zahar pila bat kentzen. Tempranilloarekin Riojan egiten zen moduan,
Eta ohartu ziren gerora, mastizar horietan altxatu zirela, apurtu zirela matxondo asko, zituztela identifikatuta gabeko baridadeak. Eta orain gelditzen diren mastizar horietan dabiltza identifikatu nahian, aber zer ez genuen hautsi ez, eta aber ze variedade euki genitzazken hemen Nafarroan, benetan ez ditugunak ere identifikatu. Ez nonbait, duela egun urte, gure aitonaren aitak edo jarri zuelako variedade hori interesatzen zitzailako matxorren ezaugarriren bat, ez? Eta dira hainbat elementu eta horregatik berreskuratu dira variedade batzuk eta datorren urtean jarriko dugu oibarren termino batean agertu zen matx zar bat. Eta matx horiek gero onera datoz, onera eta gero ikusiko dugu agian hor kanpoan dagoena, baina kuriosoa iruditzen zait hemen dituzue egurrezko kupelak eta horratzean ikusten dut lokatzezko kupela bat, kupela ditzen da edo nola ditzen da? Ez dakit euskaraz tinaja esaten diogu. Bai, ari gara pixkate ardotze desberdinetan ikasten, eta, hau ere nonbait entzuna daukat, edo ulertu izan dut, frantziar kulturatik ekarri genuen zerbait dela, egurretan sartzearen ardoa, eta berez historikoki erromatarren garaietatik, etxeetan dauden ontzi asko eta asko ziren arrizkoak, eta, Kataluniako artisa batekin jarri ginen harremanetan, eta egin genuen apustua nolabaiteko ardo berezi bat bertan sartzeko, eta, hortxe dago. Sukaldatzen poliki-poliki eta alasteratako dugu hortik, bustinetik. Hemen hitz egin duzu pixka bat zenbat kilo da hartzen dituzuen, hemen ez da sartzen, logela honetan ez da sartzen guztia. Agian joango gara ikustera non egiten den produkziorik handiena, ez? Bai. Guazen ba? Noro bat egiten da ekoizpenaren gehiengo partea, gero dira hor txikiago batzuk ere, ardo txikiagoak, ekoizpen txikiagoak egiteko. Baina bai, hemen sartzen dugu matxa raspoiak enduta, gehien bat. Beraz, matxaleak pixka zapalduta, egite du pasta moduko bat, azala, pepita, haragia eta zukoa ez. Eta pasta hori sartzen dugu ontzi hauetan. Ontzi hauetan bere kasa, 24-48 ordutan hasten da berez mastitik dakartzan legamiekin hasten da hartzidura egiten, bere kasa, modu naturalean guztiz. Eta gu egiten duguna da hartzidura hori hasten denean, beko iturritik zukua atera eta hemen gora bota. Modu hortan, goian gelditu da txapel baten moduan gai solido guztia azalak eta bustitze ditu gai horiek, eta horrela teatze ditugu taninoak, koloreak eta ardo beltza ezaugarrituko duten gauzak, ez? Eta orduan, hartzidura garaian egiten dugu hori pare bat egunez, pare bat aldiz egunean, eta tartekare, iristen da momentu bat, temperatura gora egiten duela, eta egiten dugu kamisa horren bitartez, temperaturaren kontrola, eta gero bere kasa amaitzen du hartzidura alkoholikoa. Hau ni badakit, baina nahi dut esplikatzea, matxak guztiak dira txuriak, ez? Edo, transparentea, baina kolorea ematen diona da azala. Horregatik sartzen duzue azalarekin, edo horregatik mantentzen da azala, ez? Bai, zu matx bat zukutzen baduzu, ateatzen zukua apenas dauka gorriska bada. Oso zaila da, zuria, de hecho aurten saiatu gara ardo zuri bat egiten matx beltzekin, eta kolore pixka bat hartu du, gorriskarantz edo arrosarantz. Orduan ez dauka kolore beltz hori, baina esaten duzu moduan bai, azalak da, gero,
kolore beltza edo ematen diona ardo beltzai. De hecho, ardo gorri bat egitera goazenean, egoten da azalarekin hemen 24 orduz, hor hartzen du mazerazio horretan, hartzen du infusio baten moduan, kolore pixka bat, gorri hori nahi dugun gorria, eta ateratzen dugu hartzidura azali gabe egiteko, eta modu hortan gorri gelditzen da. Eta gero, bueno, ja ardoa ateratzen duzuenean, fermentatu dena eta dena, hau, urrengo, orain ez dauka ezer, nola garbitzen duzue? Edo zer egiten da gero? Utxik daude, atera behar da gai solido guztia eta pala batekin prensara sartzen dugu hor. Behin prensatuta gero, ia ontziak uste ditugu beteta goraino. Orduan beste hartzidura manolaktikoa egiten du hartzidura asko diskretoago bat, ikusten dira burbuia txiki batzuk, eta hori hartzidura manolaktikoa da. Eta horren ostean ja ardoa esan dezakegu egina dagoela, orduan ja garbiketa prozesuak hasten dira. Manolaktikoa hori urria amaierarako egon daiteke eginda, igual azaro amaierarako. Baina, gero gertatzen dena, auspeatze pila bat agertzen dira, eta lokatz moduan gelditzen direla behan, litro pila bat kendu behar direnak, eta hori trasiegoen bitartez, ateatzen duzu ardoa gorago dagoen itur horretatik, eta pasatzen duzu beste ontzira. Eta azkenik, ardo gehienetan filtro batetik pasarazten dugu, eta batzuk ere oztu ere egiten ditugu, botillera goiz sartu behar ditugun ardoak ere oztu egiten dira, botillan auspeatze gehiagia gertu ez daitezen. Eta modu hortan ardoa ja saltzeko egon daiteke. Agian, igual, kanpora joango gara orain, eta ze kurioso hau, baina kuriosa kanpokoa ere bai, ez? Hemen gaude, denborak simurtuta zala, baina gogor bihotza. Gauza bat, Imanol, etorri garenean irakurri dut ere bai olioarena. Bai, ari gara hori olibai zar batzuk abandonatear zeuden ora Iesako herrian eta eskaini zizkiguten. Eta hor hasi ginen ja duela 4 urte horiek zaintzen eta beraiekin olio propioa sortzen bai. Eta zerbait gehiago, ematen diozu guztiari ardoa, Bai, nahiko ekoizpen batera osagarriak dira garaietan eta gauzak momentu desberdinetan egiten direlako eta baita klimatologikoki oso nahiko kideak direlako. Eta bai, horretaz aparte, nabil almendrondo zelai bat berreskuratu nahian, baina, lasai, eta gero ere jarri ditugu frutarbol batzuk, eta pixkat alik eta lurrera hobekien egokitzen diren izakiekin soitzak direla, nire iritziz, ez? Azkenean baratze landare bat eskatzen duen lana edo zuhaitz batek eskatzen duen lana, ez dauka zertan ikusirik. Horren ikusita, lur gehiagin genuela egun zaintzeko, asmoa da zuhaitzek bere kasa fruituak emango duten ekosistema bat sortzea, eta hori da daukagun pizkatuain harrika da. Eta hortxe. Eta salmenta nola edo non egiten duzue? Olioana eta ardoarena. Bai, saiatzen gara zuzenean saltzen, Euskal Herrian saltzen dugu dena, iparralde aldean, baina gehien bat Iruñan, bertan denda bat daukagun momentuz, eta baita konsumo elkarte eta bestelakoekin. Eta gero ere parte hartzen dugu Herrigora kanpainetan, ere antolatuta gaude Euskal Herriko beste upategiekin bibardoa kooperatibaren inguruan, eta horiek dira gure salmentabide nagusienak, ez? Eta horrez, azkenean ekimen hauek sortu dira, ikusten dugulako konsumoaren partetik jauzi bat eman behar dela. Ezin dugula esan nahi ditugula herriak biztirik nekazaritza ekologikoa eta gero benetan konsumo hori ez egin, ez? Eta zentzu hortan hori ikusten da argita garbi, badagoela potentzial bat pedagogia egin ezkero jende askok egingo duela autua produktu
bidezkoei, ez? Bidezko harremanak daukana bai ekoizlearekin, baina baita ere lurrarekin, ez? Eta orduan horregatik sortu dira nonbait, ez? Errigora bat edo bibardoak bezalako ekimenak, ez? Bueno, errigoran eta erosi dezakegu, baina hemen ere bai dastatu dezakegu pixka bat. Agian bukatuko dugu goiza zuen ardorik oberena zakiteo, baino dastatzen. Ba, noski. Onak denak dira eta oberena ere ireki dezakegu. Vale. Bide berrita marrena, beti gora eta gora. Dastatu baino lehen, Imanol, nahi dut kontatzen pixka bat zer den ardo hau eta irakurri dut hemen sulfitoak ezaki zer hori. Bai, bueno, sulfitoak dira konservante batzuk, oxidazio prozesua ekiditeko, baino ardo hau izan da gure lehen ardoa, sulfitorik gabe egin dugun gure lehenengo ardoa. Eta bizkat, ardo naturalen ikaspen hortan, egin genuen 23ko uztarekin, hori sulfitorik gabeko eta... Ez da berdina ekologikoa eta naturala? Ez, bueno, naturalaren definizioa ez dago guztiz eginda edo guztiz zehatz, ez? Baina azkenean ulertzen dugu matxarekin bakarrik eta prozesuan ahalik eta interbentzio txikienarekin. Eta honek hori ez du sulfitorik ez ezer. Eta garbitzeko prozesuan lehen aipatu dizudan bezala, hori iragazi gabe eta hotzean gehiegi jarri gabe, besterik gabe kanpoko hotzarekin eta jazta garbitua. Pues, agian dastatuko dugu, ez? Nahi, noski. Eta esango dian zer daukan honek edo, ze sapore edo ateratzen diogun. Topa, osasun.